Nik hori prozesua bizi izan ama nola baiteko eragileen modutik. Osa, nik ez naman momentu baten ez planea o alderdi politiko baten sartzea, baina momentu aretan, ba, azte zera ja, ba, uste eta mala burte inguru nitxoanean, ja, ba, gazte mugimenduetan, topagunietara juten, pixkatere ulertzen, ze egoera dauden, eta ze, zer dan, politika azkenean, ze guke guretzako era azkenean, batez ere gaztetan urruti gelitzen zozetan, eta poliki-poliki ba, nire bideak eraman nindu alderdi politiko baten sartzera, eta beti ere, helburu horrekin gauzak aldatzeko edo behintzat nik injustizia bezala bizi izan ditutenak ba, eragiteko, barrutik. Osa, beti ere esan, kanpotik askotan zaio bat, eta nik ustena nire papela nahiko argi barrutik izan behar zala.